Basaldetarrak Florentinota, Ospasko asunta joani, parean luken asularta jon belarriak adi-adi. Kontatu dute nola hasi ziren ta zerk bultzatu zituen, ta begietan igarri zaie zenbat betetzen dituen. Hiru dorretxe beste hiru auzo, erraz 40 baserri, ta haiek denak ziur daudela trikitiko plen egarri. Baina ara non aurten ezin den delako dena aldrebestu, Santa eskerik ez kantuak mutu, birusak dena ilundu du. Etxian onartu dugu denontzat dela mesede, eskerrik asko bihotzez zuei urrengorako prest gaude. Habe gure etxada baina, ez? Hau da, nire gizona. Hori isio. Zuen atxekitzen zareko lehenengo tietan. Bai, baina gure etxada Eta hau Lehenengo tantan zuen atxekitzen. izan. Bai. Teodoro da, Hori Teodoro da. Teodoro. Hau bilare. Eta hau Martin Iserroan. Isio, nola zetzen dagoa izan da bai. Arrillaga. Orbe. Bartolo. Sana. Txurruka. Hau zuen tio. Hau behar dut esan Manuel, bai. Hau behar dut esan koplari eta gero baina asko gustatzea ez kopla. Zein, hori? A ver? Gero ez da dena horrako argazkirik igual honen mainduta hasi ziren nien igual, ez? Horrek hau dek eixegoan mobiletan. Hor mobiletan, igual gero mobiletan. Urte batek gai etorzen peina ere bai, etorzen peina gari kanota juntza zahatzura gurekin. Eta ze barrein genuen orduan. Peina, eta gainea peina orduan gu ezauden iruko aldina, eta gero San Jose aldean debilen ginen ere. Eta peinak pasau dut dugun bat, peinari gaur du, baina nizi barrein guan orduan. Oso Urte baten torreza bai. Izazo zeakuta, mina hau zen bat. Izazo hankea duzeta ahibiatu zan. Bai, hola zan, Izazo peina, akordatzen ze azpiletan izan zan egun bat, geri horrek, intziaz gauden azpiletako. Irurte zitxona. Hogenean zuen haitxa, da gizo bat Santa Eskaba, kofaio falta zala. Julian agirrena, zena jugata, gozen agirrena, zain gure. Bai, Juanito gozentzin, gozen agirrena, Julian da, ez ez dira da. Irudi izentza bai, ez zagoa asko gustatzen da ez. Nekau bitzen da, Zeina, gure gara da, iraina, otzen gure iraina inda esan zion hoxe, otzen gure bertan bazaren, otzen zion da juta zagur. Zenina gure da, juntzen ziztezean, larraina zenina, gazti baina, bastante ondo gogatzek, iez ibilizuen narut urtin joan, zein doarmen da ibilizuen, ondo gogatzek. Eta hoxe, haitxa ez tegetorreko, haitxa, bizkiatu, hain egetetxo nahizte, haitxa ez tegetorreko, nezen iezen, jubilean da haitxa zauen da, bera izan ginen dut, ez da pentsaure, bueno, haitxa ez da pentsaure. Zemia, ibiltxe ben da bat, hamen David, zantzien hoxe, eta gari zan, hamen David, izan gabon ere, eta eto izan, ba hori ino bizti izan, baina txori ez da gaxeta, irurte izan, Bigarren akordu badakat. jo bihar izan Lizazo behar. Lizazo gazte-gaztea gura. Ego zen nion behar itxa, andoni bitxa, nahizu ez, hone, akeiru ere bitxe nahiz da, xer bat, anota, nahi hori bizi. Lizazo... Bada inorren, Ja, Lizazo, ja, amengo da, ja. Kaixo. Zaiz, atero, santazkia preparatzen. Aurten ezin dugu santazki preparatu. Konbidatala eta ez tala, hori inbiarrien gure lehenko argazki zarrak ikusi eta hemen txero.
baloratzen nolako izan da, nolako egin ditugu, baina ezin dugu. Korten ez da, santazkik. Baina galdera batzuk alitu guen, ez? Noski. Tarri? Bueno, mutila, galdera dituzue bota galderak. Noiz eta nola berreskuratu zenituen Santa Eskeko ohiturak? Hogeita marrot urten gero, azkeneko hasi ginen, aurretik hortzan denbo asko, baina gero utzu da bat intzun. Hogeita marrot urte, amabi bat urte hortxe, berreztu zara dana eta arrazkeo beti zeitzen dio. Oso posibil eta oso guztua. Emakumeak noiz hasi zineten Santa Eskean irteten? Eskea data zehatzana esgea oroitzen, kalkulatzen dugu, ez dakit, nik data zehatzik ez dakit. Nik ere data zehatzik ez dakit. Hogeita zazpi bat urte hola, baina data zehatzik ez. Eta zazpi? Hogeita bost. Ze bai zuek urte batzukun zinaten. Data zehatzik ez dakit, ez dakit jasota. Eta zazpi, eta bost, malo. Hogeita os bat urte, ero bai, kolako bat. Eta erraza izan zen? Ez. Etzan izan erreza. Zaila esango nuken. Zaila. Lehenengo juten ziren bakarrik gizonezkoak. Orduan, guk esan genion, ia guk aukera iba genuken emakume juteko. Eta bueno, iraide dionez, hor, galdetu eta batzuk bortxe, zalantzan, usten ziguten noiz, baina azkenean amore bat zuten. Eta gero nik uste gustora. Hui bai, Nik nire etxean, nire osaba eta nire etxea jutezian Santa Eskea. Eta nik bizi izan nuen txiki-txikitzatik, eta nahi nuan tetzieten usten. Esaten nuen nire inabala junta ezer. Eta azkenian, baimena mantziaten eta lortu gendu lau bat emakume kertetzia. Eta ordutik Nik ere beti naka Santa Eskeko guan, ze gustatzen zaitxik, bertsuak, koplak, trikitixak, orduan mundu hortan, gure haitxe biltzen zan beti, eta nik beti nakan hortako gogoa. Orduan hor lortu gendu nian, netzat hori egun edar bat izaten da. Urteko eduna edar bat. Eta ni hasi nintzen, honen ondoren handi bi urte erola, bat aur jute zana lagasoa jutiai, eta zantzio joan bueno, mazatik zen animatzen da ze, eta venga, etorri zen, gero eta gixoa ber juntatzen garen emakumeak, eta bueno, bale, hasi nintzen, eta urte bat edo beste zego zeitxik gutxin joan, baina ez dela, hor juten ez. Eta gaur egun, esango nukenik emakumeak izizak eixo gehala gizonezko baina. Eta lehenengo urte hortan, nola emakume gutxi ginean, Florentinok, erabaki zuen, emakume gutxi dian, eta ez banatziarren emakume guztiak zahatzu aldea. Eta beste aldea, gizona bakarrik. Baina gero gehitzen hasi ginean, orduan hor hasi izan, banatzen, dano banabitzen geha. Da oso ondo. Emakumeak etorrez paliak, kuadrilla bat, justu izango ginen. Kuadrilla bat etxia. Doin hiru kuadrilla sortza Bai, justu nire ginen gaur ginen, kuadrilla bat etxia. Nik uste dut gazte jendiak ere ez lukela igual hainbeste jarretxuko, edo ez azkenean... Emakumeak eta gizonezkoak egin jende asko Askoz gehixo mutxu da. Bai, gehixo mutxu da, azkeneko urtiet. Horra hasieran, gure Mari Jose, Andalino nerekin lanian ibili izan da, hori Santa Eske saria zan. Bai, Mari Jose Aranberri, hemen gure auzokidia. Eta hori, guten zan azua guztietan, izan arte. Hori izan zen ere, lehenengoetakoak jontzanak. Eta beak asko maitxe zan Santa Eskia eta gero oso ondo pasatzen zan. Gaixotu zanean ere, ibiltzen zan, eta behar esatzen zuen egun horrek onitxe ziola. Gustavo izan da. Eta disfrutau izan da. Zenbat baserriko platen dituzue gutxi gora bera? Berroitxe berretu amarria hori inguru. Ez ditugu kontau gordanak. Lehen gixo gute ginean mantarrira, zarruda eta baina da, altrabez itxea, eta askotan ez dira hoten etxian, da baina ez gara duten aldean. Da baina da,
Berroita bost bat inguru. Da normalien haitzen ematen da, etxin espadaure, zaitxe ez da etorri, ez gaur itxian, bazarretara normalien. Eta batzuk ez badaude etxean, esaten dute ez gaude etxean, eta dirua ematen diote. Ongabe, ez daudelako etxean. Aurrez ematen dirua. Aurrez dirua eman, ez gaude etxean, eta ez etorri, baina hor diru. Aurre hori itxen dira. Badaude banaka Etxien ez gauden eta etzeizte etorri baina nahi Baina memorni ematen da. Baina gustora hartzen debe gure bisitia baserrexetan. Oso gustora. Lengo itxuria dago eta orduan gustora. Bazarretara, Ja saiote da. tratu oso ona emateko bazarretara. Eta jendia saiote da, gainera saiote da, bai. Ja ordua eta gutxi gora bera gainera ja, eta... Arrera ona, Bai. Bueno, Gaina zerbait jateko, diruaz aparte, zerbait jateko, leku batzu Sanblasa Urruko zaldia beste batzuetan, eta gailetak danian zerbait. zen bigarre gotea hotzak da. Baina, Hotza galanta. gehienetan hotzak. bai. Ordura zahata batzuk ateatzeko negoeto. Basarriko zarreria oso politxe izetea. Bai, Bizkat asko behitzuri azka pasakaile joten soinua. bai. Biarrezko Bai. Eta gero batzuetan, koplak asko gustatzen zaizkio nahi zeiten du. Ati iriki gabe itxoin, kopla gehiago entzuteko. Orduan egoten dira, ati ez dute irikitzen, koplarixa jarraitzen badu. Eta kantatzen zakue baserri horretan bizidan pertsonei. Bakoitzari kantatzen zaio kopla bat, ero bi, bere buruz. Eta koplarixa galdetzen dure, izen eguan, aserriko bizidan izena, da orduan izen da guzti, kantatzen dure. Zuzenian basarriko dira. Bazar urteko gura. Basarritan asko gustatzen dure zanteskia. Tabla gutxetu dati ezabatzen. Beste batzu leheno zabaltzen dure. Orduan koplaixa lan gehixu gutzen du. Lan gehixo, baina seinale da, Gustora. guztua bitzen zaiola horre entzuten aidan hori, atzen korri. Bai? Norentzat izaten da biltzen duzuen dirua? Herriko beharrentzat. Izan dira gauza desberdinak, dantzantzat, dantzarixetan, bizikletantzat, ikastolatzat, musika eskola. Guraso elkartean zako. Lehenengo hasi dantzari gazte batzuk promozio dago. Arropa egitzen. Lehenengo Musika eskolia sortu zanean ere bai, diru bitxi zauan, laguntzak bitxitzu, baina urte bat erobitzen. Ikastola gara izan ere, ikastola sortu zanean, momentu hortan etzagoan batzutan diruik, handerein ordaintzeko, eta santeskeko diru erabiltzen zen, garaiaretan. Trinidadiako urteaz. Beti herriko. Herriko Santana konpondu zanean ere bai. Santana konpondu zanean ere, eta Trinidade konpondu zen urte hortan, Trinidadeak izan zara. Gero guardan. Bai, horrek konponduta izan dianean, horrentzako urte hartan. Beti izen da herriko biarretako. Hasieran Diego Santonio kesaitz. Lehenengo. Baina lehenengoak, bateratzen zutena euren baskal izan zen. Ni lehenengo junitzanean, mazazpi, bezortzi urteko. Claro, eta hori beste... Beste... batekin, koplai, nafar bat eta. Baina orduan, bazkei bat ingetu da... Listauen juar garako. Oin hori handan izan. Bazkaixaren bakutza bera jatzen. Guk ordaindu itxego bazkaixan, nahiz da jun, zebestela gure bazkaixa eta bertzolarisak eta tanak, ordainduko baliake, hor elitzak edo geditxuko. Hala ere ez dugu ordaintzen. Ez egun guztien ezin da ordaindu hori ezin. Bazkaixak euke zetik batzen dugu ere fotzin. Koplaixek jatratzen zen eta bestia. Ego sobratzen da. Asko ez duk batzen, baina bueno. Bueno, eta hor lan asko itzen dago jendia ere bada, bazkaixa preparatzen. Hori da beste gauza bat. Haura, alako bazkai dara beste lagunentzako, prestatzen dabe muxutu, arek ere, lana soziedade ditzen dela, kosinuak. Eure paute duna. Eurek ere ordaindu. Eta eurak ordaindu hori gaina, horrek Santa Eskian jartzen dira, horrek ere, hori kuadrilla hori ere, Hombre, horrek ere Santa Eskian parte. Claro, hombre, a ver, haura, ani lana daka beste lagunentzako da zerbi, da ditzen dela, Baina eure guztu goteak. baina, dano bat. Inoiz geratu zarete Santa Eskian irten gabe? Inoiz ere ez.
Naiz eta eguraldi txarra izan, aurten, esan duguna lehen COVID-ak iti, baina inoiz ere eguraldi txarra, elurra, txingorra izan arren, da hor batzutan hone badaka, anedota batzuk, eguraldi txarrakin. Argo batek izan zindan izan badiko eta kotxia dultzek eta. Ionen etxeare bai, batzutan, hor kotxia, nik unitzen den urte batez, izotzakin, atzeaka kotxia Kotxia da, azpigalde erten da. atzeaka eta. Han aldapan gelditxu batzu nian, gelditxu aldapan da, ez du urte, Teatruan jaunianeako kantanta zare. hori baina, da gero arno batea ez ginen inor kotxe Baina normalian eguan ditxarra. Zata, eske, egunean. Bate batzuk gotik zahatzuk. Zatzutik hori nukundan nani. Ni guretzat, peina etorrezen urtia, peina esan zuen, nola, hemen bueltatik gara, bera, eta hemen oinezkoek ez da pasarik, eta bai, badao. Orduan, oinez gungoea, eta peina eta hau eta beste batzuk ginen, nire izan gozan seguro asko, orduko ja, zera, eta ginala, izabala, Zahatzutik agarre askotan, zuet pagatu zinen. Ni gofen ez behin baino izan. Ametzea gortzen gara, baina eta pasatu. orduan igual dio una zegoen, kriston igual zintuan, orduan, eta orduan oinez gundien, hori bai. Zahatzutik gano izan dutze gueltia, arno batea rekorri da musia bastan. Bakizu zaudik itzen duen hori ez da, zatzura eskunarren kotxez ezin da pasau Arno batea. arno batea. Arno batea. Orduan berriz berak etxea espirgoetatik arno batea. Plaza Orduan, bizian. hor dertu da oinoz zatzutik. Bai. Eta Kotxia batzuk baino kotxez lehen da egetzea, Kotxia baino lehen egetzea. Bai, guk kotxe baino leheno, alia ginen dago peina basoan, orduan, kantoso zezeko polain bat, por ez barrekin. Bueno, ondo, orduan celebre izintzen. Eskuzabalak dira mendarotarrak, Oso eskuso bala dira. Oso, bai limosnaz, eta bai hostien kafio, marretako oso ze, bai, oso eskuso bala. Bai, diru asko batzen da. Santa Eskian diru... Egun baten biltzeko diru asko. Bai, hostia gehatzen da, ingiztu diru, eta... Bai, normalian elkartiak pila bat eskertzen debe, ze diru asko da. Diru asko da egun baten biltzeko. Goiz batian. Hori da, goiz baten. Bai. Iezaren orkarteko zeak eta gure zuak eta nola baina. Kalier ez dakizen eta pasen, baina nola da batzuk kontura usien, zateko jordik. Santazkia batzu ziben ematen olako zeri, baina iez batzuk nik komentaizu eren txuritzun atzetik eta jo, esatzen zela, pixkat txurdituta bezala, jendia batzuk ez zeben uste olako zera behibe. Eta baserrizetan batez ere, asko. Basarrizetan geixo sentitzen da, Santa Eskia. Hombre, ere da, atzera zuaraz eta beraien abesten diozu, eta desberdina da. Eta lehenko txuri hori dake, eta orduan, ja barneratuta dake ureak, eta estimatzen dira asko. zer da Santa Eskeko egunean gehien gustatzen zaizuena? Dana. Neri dan, baina koplak asko, girua, trikitisa. Eta gero, Baskalondoko oin sortu den azkeneko urtietan, hori da guretzat festa bat. Hor daude berriz koplak, berriz kantarixak, koplak eta bertzoa eta gustatzen Nahi bada. doa dantzalin bai, soinue bai. Egun politxa da, baserrizetan ere urte guztia ikusten ez tezun jendia ikusten dezu, jende da detua, igual ez tezuna ikusten, beraiek ze gustora hartzen deben bere etxea jun eta bestia, harrera hori da oso politxa, gero koplak, barre pilo bat ditzen deu, koplekin, eta gero Juanik esan da bezala, arratzaldekoa ia bilakatu da, euskal giro politx bat. Ja, arrobeixa bat. Lehen garai baten itxen zona baskalduta erten arratzaldez, eta hor jendia nekatuta ertetzen iluntzealdian, berandu bukatzen da, behirurak irutertan batzutan, baina gero baskalduta bertan, da hor, sortzen da girua, bertzo girua, kanta girua da, ederra. Egun osua da. Atzaldeko arrek ekabuz izan zuen. Ederra. Bueno, netzat, egun ederra. Nik uniz nahiz nien penaz geditxu nahiz. Ondo inabelako geditxu nahiz. Nezenean, aldalako bestia dalako, bai, askotan. Penaz, baina bueno. Netzako izia,
Guxen, lehenengo erteratik zantezka ikusenatik ez guztua. Ez goz inor Behartuta hori. Gaina eguati txarra badare, inok ez dugu, hain jantzitxakutea, hain danok, inok otzik ez dut ez dugu sentitzen danok. Eta gero sozialea zartzen gandien da danak, erropa kentzen batzuk eta zera, hori zaten da oso politxa. Hori zio ez, lana. Iruko argia, salto da, kantatzen. Apaizen kantatzeko argia, bestia aranduzen kantatzen da bestia txaur nintzen. Iruko argia. Eta zuen no pasatzen desu onduen. Etxeik etxe oso zidean eba gero. Bixetan. Bixetan, Ez gu bezala, gu bezala, bez, gero honek ere, ja... Gustatzen gatzu eskoplak. Bai. Oso ondo, beste zuek eskoplak. Gaina koplia da politxa zen motxa da, motxa da, eta daka... Eternoen bia. Gero koru ebiltzen gara aldrebestuta batzutan. Hori bai, baina hori pasatzen da, errepikatzen da dako hainbeste, amaia agrek zaten dugu hori. Jo, eske, hori, hau politxa da koplia, baina hau beste, hau gero errepikatze hori beti hori, niri pixkat hori... Nahastuta Nahastu ebiltzen azken gara errepikauta. Bez, azkenian errepika hori da 3 gauza desberdin, eta ez dakit lehenengo kantatu duen bigarna hirugarna. Eta ez, beti oten da hor baten zuzentzen diguna, bezaten duena. Azten da, lehenengo bigarna hirugarna da. Baina, egunan hor goizak junala, nahazten geha batzutan. Lehenengo kantatu baina barre pixkatu daitxu eta bestia, eta bueno, hori... Ambiente saldua. Bai. Anekdotaren bat kontatuko diguzue. Anekdotak asko ongo dira. Nik dazkat hola pare bat ez dira hola anekdotak, baina burgoan hola oroitzapen politxak. Akoratzen ez, hasieretan Lizarrola gunginan eta esan goizo hotz bat zuri zagoen, izotza. Eta jau ginen Lizarrola, eta Lizarrola da baserri egitako bat asko gustatzen zakuen akoplak entzutia. Eta denbora asko ukitzen gaitxuek kanpuan. Eta zagoen alako hotza. Eta atia zabaldu zutenean, poltzia baino leheno, Feliciano, oinilda da, baina Feliciano hortentzan whisky botiliakin, eta kopa batekin eskuan. Eta gusto hartu genuen, ez? Pentsau, zagoen hotzakin ari hartu eta traguan, venga, danok eragin dut, eta aire, orduan pentsau zela kantako genuen. Behotzeko bila da. Bai. Eta gero nik oroitzapen politxa dakat, lehen arratzaldetan esan den bezala ibiltze ginean ere, iluntze zanean oso nekauta bote ginean, baina, bueno, txispa bat ere hot esan, eta han lizantzu batzian elkarte ginean, eta kanuak itxezitxun lekaixu. Eta hori ere... Baskaldondoko, pixkat hori batetik eta bestetik behikitu da, eta, bueno, gero balkarri parre egin da txistiak, eta... Lekaixua, igual ez dakizu editori zer da, itxen danean hola oiu bat... Irrintzixa. Baina ez da irrintzixa, hori beti itxen dan irrintzi hori ez. Beste, irrintzi moduko bada, baina... Hori okurren gol... Gaina kanuro berezitxen. Berezitxen dugu. Landakandak itxen doan tipoku itxen du. Landakandak itxen hori, tipo hori, lekaixo, tipo hori asko itxe. Urrengo kanua ikusten dezuenian... Kalian ez da bingo baina. Ez du bingo. Txabolan egoan. Txabolan. Karo. Nik kanua lekaixua daka, tola... Nidak ere agotza, Beñatena, beñatek dakar piztan agotza, kanturako, baina etorri ginean Azpilkuetako plaza eta ino horretzan ertetzen, eta emakume bat ustut bakarri zagoela, eta etzuan ikusten inor, eta orduan behar ahotz hona daka, baina entzuan hondik altuo jarri, emate zuen mikroa jarri zuela. Eta danok esaten, baina honek, nondik, zea ipini du. Eta entzute zan, egisa, ematen zuen mikro bat jarri zuela. Beak ahotz potentearekin esaten bueno, erten. Ia entzuten dezuen, hemen gaudela gora. Nolako izaten da Santa Ezkeiko egun bat? Bueno, sortziterretan, elkartzen geha udaletxe aurrian, hor egiten argazki bat ateratzen dut, danok, eta gero hor banaketak itxen dira, 3 talde. Bat Azpilku taldea, bestia Mendaro Zabalea, eta bestia Garagartza. Banaketak itxen dira nian, bakoitza bere era. Eta gero bukauala, kalea etortzen geha, kaleko bakoitza bere zatia ditzu bukatzeko, eta dana bukoitakoan, soziedadea. Soziedadean bazkaldu, eta gero atzaldeko, pertso, trikiti, kanta,
Eta batzuk hor jarraitzu baiuntzian etxeakun ezin da. Aspertu arte. Espertu arte. Normalia hori da. Gerora begira ikusten dut diozu etorkizunik. Nik uste Nik bai. Hauek ez ditugu, hauek esaten duen laste utzi behar dutela. Guk ez dugu, ondik ez. Ez da Alde pentsau. Pentsau berez. Da gaina zuek ebasatu atzetik, orduan zuri gustatzen bat zuek betzen beste bat. Bai, gaztio Zuek eta beste motor batzuki, Emakumeak mortu da hori da. bai, baina ondiok eutziko diogu. Zango diogu aurten ez, datorren urtean ikusiko. nik uste jarraipena euko da landio. Eurek gogo badake baindik. Ni pena hartu nahi, nahiz eta neuk funezin, Ja. bertan bera hori atziak pena esatu. Neuke bai. Batzutan nik esan izan dut, diru gutxio, esan ez, gutxio bildu dugu, esan baina, helburua nik uste, Santa Eskiana izan behar dela, dirua bildu, bale, baina, da, antxinako tradizio bat, ez degula galdu bihar. Euskaldunen tradizio hori. Orduan, ondo pasatzeko egun bat da, tradizio bat da, eta diru gutxio biltzen da, diru gutxio biltzen da. Baina tradizioa jarraitzu. Neri ere hori Bai, helburua ez da izan behar dirua Santa Eskiana. Azkenean Hori da. Euskera gaina behar rekomendaron indartzia pixkat eta hori izango litzake. No, gaztiek boitxe bide atzetik, gaztiek etorri. Zuekin behar duzue lagun batzuk anima. Eta koplak eta gustatzen batzu, Piskatu lehenko koplak eta... Hore bai, baina lagun ez Gure bin hori zen, ez? Baina desberdina da. Ikastolan Jose Antonio Berzatzen. Azitxo ondoenien, han gaztiek eta amazei urte arte ez zagula gaztiek. Emakumei ez, gaztiek, zeatik ez. Amala urtego motiuzko reforma bai zeatik zagula. Claro, bai. Hati diko jo distintak, ez gunda jogazien. Baina, bere moduz bat imabaiz. Bai, pixkate... Igual bentsatzen aldatu pixkat, hori da. Bai, igual unbetatik pixkat hori... Hori, etorri. Nik usten dut, umiei goizeko buelta hori luzetxo inlekela. Basaltkoa. Bai. Goizian egoizo... Hori errespasatzen ez, irurek bizi. Baina kadekoa bakarrik eurentzat, izango zan dain esan guratzua, hain Ez ere. biziko zuten berdin. Nik Ez da berdina. animoko nitzuke, Nik... Claro. Bai. Gustatzekona, hor jarraitzuko. Zuek askoleko sinaten? Pixka bai. Piskat. Fiskat. Asko ez. Asko ez. Batzutan nekatzen zait, Ja, beste baina, goera hori batzuk. da. Bueno, baina aurten ezin dugu. Datorren urtean urtebete geixo, ja gurekin zatozen. Eta guke bat geixo. Beste bat geixo tortzen bada, beste bat geixo. Bai, Claro. hola da. Zure gustatzen zatzeo Santa Eskia? Bai. Gustatzen bada. Ondo gili zineten? Bai. Zer gustatzen zatzeo, bazarexetan kantatzea? Dana. Gero bazkaixare bai. Joan, akordatzen zea, jun ginala, zuri kantatzea eta gero gurekin etorri zinala. Bai. Baina bizkor prestauzen gaina, esan zuan eta esan zuan amak itxen pixkat esan gino kuadrille, itxen pixkat, ze preparatzen da Ion, eta kontura gineaneako Ion preparatzen zagoan, ja kuadrillako. Ios nago, zuzenien guian agarran dira ez? Ios zuzenien agarran zatzen duzien jagun. Zatzurez gehiago netza delako. Behia zaudelako, behia kanto gondu. Ios agarran dira. Karo, zuzenian. Lehenengo sobenean. Claro. Agarran duzan zin. Ion hartzea. Jo agarran batea. Claro, bai. Da Ion prestauzen berela baina, Izabela, bestitan, potzuetan gizon handila. Bai. Gaina potzutako esateu bere izena eta esatio gauzak eta zein izan zion ez? Valentina batxek esan zuan. Hone txibauko izu, bertzola izei, amengua, zuetzea amengua, da hone txibauko izu, nire kontu denak hone, nik arreglako ekau, da Florentino jorrokio botatzen beha, behan gauza txibatze zioza ez gende barrikin, koli, beha, bueno, kestan ahajotea. Hori izango zen, hori hor, kanpoko da gabezerak iban ere berri ba. Eka amaia gerre gaitxiok, amaiak, zera, eta hori zen, gau eta besti eta hori zera. Abesti harta bota eta, bueno, nakin hori zein kontua da. Noiz arte utxiko diozue? Nik aldeten arteako lehenez. Ezin detenian ikusten banez, ezin deten hori garratxo. Gure, bai ez, Jose Antonio? Bai. Muke zerik. Hala niko dukere. Alde, Ondo bagote, ni bentzat. Alde Zuek ez dakit. Nik ere aseten hori Basazene, badutzen hona zeba. Bai.
Da zuek? Asmoa da pesua garraitzeko? Bai. Oso ondo. Oso ondo. Kezi bezuek konplatzen, zegoen, a ber. Gu nahi deu zuek etortzen. Azte saldu berri. Zein egotu zain omen ba? Zuetako norbatxek? Hori nahi zen sekretu hori. Orduan, ja badako soño jolia zuek koplatzen, Panderua, lehenengo panderua. Panderua, Panderua. orduan kopli tokatzen zaizu. Luke, zu koplatzen. Gu rima batzuk ipiniko eskizu gola bukaera batzuk eta Abrendik irurtaria. rima, hone soinua, Baina kopli arresa da, zemoz mutxa da. baina, honek esate borra baina, geu beste botatzen, Ez, baina, bueno. Geu emango izugu Baina, rimak eta... genek igual, ba, ikasiko dugu. Igual. Botatzeako, zatik ez du. Bueno, despeso botatzen ez di ardura. Ba, botako izuet bai. Ia, venga, gu prest. Venga, gu presentuteko. Jaio eskero beti irten naiz ni, pospozik santa eskera, garagartzan ta zatzu mendin, batu naiz lagun artera. Venga, toin zu Jon. Txikitatikan bizi izan dut, Santa Eskeko ohitura. Manten dezagun denon artean Euskal Herriko kultura. Oso ondo. Bueno, azkena botako izuet. Bidaguruko txorizua eta arteko zagardua. Urte askuan senti nahi nuke kantu lagunen berua. Oso ondo, Ze iruditzatue, ziurtatuta dakau etorkizuna, ezta? Bai, ondoren badatoz, Hala, bateu, eta datozen guztioi, zuek animo beste batzu ere, eta gu, txiki, handi, neska, mutil, dano presein, dano onartuta, Jose Antonio? Ez da arazoi. Hoi danak onartuta. Oin esan behar dut urtero tak teitu iten diala, Gelditzen gea tratu etxeo etortzeko juteko. Bai. Urtero. Gustora daude. Leke gira, kuadrilla, eta duda marima zaude eta... Honek itxen dire, abixua jopa espane, zalantza bakazu, jendia etortzeko. Taldiak hor itxeko hiru talde, bestela zaila da hori itxia. Da dudan dagoena, abixatzen baizuen, Santazke dator da zer. Porque talde hau bitxian, dozena da moz, bierdi egiten. Bai. Itxino gutero eta... Done lan askoitzen dugu gana bixo. Bai, eskantolakuntza pixkatzen. Bai. Honek hor dara mehen. Guri deitzen digut eta itxen dugu bilera, baina ardatza, hortxe da honek. Orduan honek izan ditugu soltola handi. Zuek, zegin biezue, eta gero, bazkaltzea badare. Hori da. Bai. Zer, konbirtzio txarra ez da di. Ez, ondio pasiera askoitzen dugu eta Santazkeako. Ondo daude. Urte asko amoz duia. Berdin da, hori. Bueno, baina... Batzuetan urtiek eukiarren ondo egon ezkeo. Baina gehiago kantzatzea azkenean. Hoi eskietan da, iberantzan eskietan egitzen zanera. Bai. Eskiletan botziekin, Guntzalera. herrixan, dirua jasotzeko jo timbrietako gora eta bera, esateu Florentino, asko nekatzen Hori da zena. txarrena. Hori da txarra. Zupeien gatzen ez ez dir batzen, Ez. Baina hori zea. Oi, balo